Bueno, arratsaldeon. Bueno, gai ordena hor deku, 3 punto, mozio bat, eta eskaerak edo erreguek eta galderak. Bueno, ba, hasiera emango tzaku. Arratsaldeon. Lehenengo puntua, 2025eko maiatzaren 28ko saioaren akta onestea. Vale, ez badago ezer aurrera. Bigarren puntua, Gernika-Lumoko udalaren 2025eko aurrekontuko seigarren kreditu aldaketaren hasierako onespena hala badagokio. Eta kontu hartzailetzak osatutako finantza iraunkortasunaren helburua betetzeari buruzko txostenaren berri ematea osoko bilkurari. Zehazki proposamenean, proposatzen da 490.000, euroko gastua gehitzea gastuen aurrekontuan, Urbieta 2 futbol zelaian konpondu eta berritzeko lanak finantzatzeko. Beraz, erabakitzeko proposatzen da seigarren kreditu aldaketa onartzea, diruzaintzako gastu orokorretarako gerakinarekin finantzatutako kreditu gehigarria erabiliz. Bueno. Lehengoan, aurreko osoko bilkuran esan genuen, ba igual gaizen bategaz aurreratu egin bikure osoko bilkura horregatik 8 egun arinau? Eta hor puntu horretan deku, ba, futbol zelai bet berriz egiteko. Ze futbol zelaiekaz dau pasetan, ba hor hiri batzuetan pasetan dana, ez da? Oin, ba, zuk hiri batzuetan dau kotxe batzuk badeke urte batzuk, eh? Ba, ezin debe sartu. Ze esaten debe, ba, kontamineu egiten debela, ez da? Bueno, con los campos de fútbol de hierba artificial está pasando algo parecido a lo que pasa en algunas ciudades que no permiten que entren vehículos con cierta antigüedad, porque dicen que contaminan, aunque no lo hagan, porque puede ser que un coche tenga 10 años o 12 y no sea un coche usado, y aparte de eso, que los vehículos tienen que pasar a la ITV todos los años, y ahí es donde se ve si emiten gases, si hay emisiones o no, ¿eh? Otra cosa es que quieras quitar el tráfico, pero suelen decir que contaminan, ¿no? Entonces, con los campos de hierba artificial, recientemente la Federación Española de Fútbol no permite jugar en ciertas categorías cuando el campo tiene 8 años o más, aunque esté en buenas condiciones. Bueno, yo hablando con gente del mundo del fútbol, dices, bueno, ¿y esto a quién favorece? ¿No? Esto favorece, pues, a los que tienen más posibilidades económicas, que son los grandes clubs, que tienen esos fichajes de millonarios, ¿no? Y a ellos hacer un campo de fútbol que cuesta medio millón o un millón, no les afecta en su economía. O a las grandes ciudades. Entonces, los pueblos del tamaño de Guernica, están con problemas. ¿Por qué? Primero, hay que cambiar el campo cada 8 años. Igual te permiten uno más, ¿eh? Y además, si subes de categoría, como ha ocurrido al Arenas, que ahora ya en la siguiente categoría hay que jugar en hierba natural. Y ahí andan ahora, a ver si les permiten, porque ellos tienen de hierba artificial, jugar un año más, ¿no? Nosotros lo que haremos es poner el campo para que el Guernica pueda jugar en esa categoría y no se tenga que desplazar a otros sitios y pueda jugar en casa. ¿En qué consiste el proyecto? El proyecto tiene 3 apartados. El primero es el terreno de juego. El terreno de juego, el IPAR de Urbieta tiene 105 por 65 metros. Y lo que se va a hacer es reparar la base de aglomerado asfáltico. Encima de ese aglomerado asfáltico se instala una base elástica. Y encima de esa base elástica, el césped artificial deportivo de última generación con una altura de 45.000 metros. Y luego los materiales que ahora la Unión Europea, pues algunos no está permitiendo, pues con lo que se permite últimamente legalmente en todos los campos de Europa. Segundo, la adecuación de los cerramientos. Hay que adecuar el portal de entrada del Fondo Sur y la ampliación y reparación de las redes para balones. Lo que está detrás de las porterías es hacer más grande y reparar los que hay, ¿no? Y tercero, el riego. Se van a reemplazar esos aspersores que existen ahora con la instalación de un sistema de riego individualizado a partir de aspersores emergentes que se colocan en el perímetro del campo. Dentro del campo ninguno. Todo en el exterior, son de largo alcance. Y su presupuesto es de 490.032,99 euros. Bueno, pues eso es lo que se propone. Bale, bueno, arratsalde on. Bueno, guk egiz esan proiektuaren kontra ez dugu ezer. Egize da, aspalditik, zelai hori kondeneta egon dala, ze, zuk esan duzun moduan, bedar artifizialeko zelaiek beren kaduzidade datia dekie. Eta hori esperokoa zan, eta igez egon ziren arazo batzuk, eta partidu batzuk, ezin jokatu, eta abar. Eta horregatik dinot, proiektua ondo ikusten dugule, eta bai, suspendidu zan torneo bat, Uden, ez dakit akordatzen bazarie. Bai, Jaizetako torneo suspendidu zan, arbitroak ezin ebalako, zebalako aprobadu edo holako zeozer. Bueno, arazo horren, presentziz edo arazo horren, egoerean jabe gara, baina behin da berriro esan dugu eta berriro esango dugu, guk uste dugu, herri honek behar dauezenak diesela aurrekontu oso batzuk. Eta berriro esango dugu, guk, gure prestutasuna dekogule adierazi behin baino gehiagotan, aurrekontu batzuk, ekartzen baduzue, onartzeko, eztabaidatzeko eta prestatzeko. Zergatik dinot hau, ze, futbol zelaia beharrezkoa da, baina behar izan gehiago dauz herri zen, gure programetan dauz, eta hemen berba egin dugu askotan beste proiektu batzuei buruz, eta ez diez bakarrik proiektuek, beste zerbitzu batzuk ipini behar direz, martxan, eta badinot, guk uste dugu aurrekontu osoak prestatzeko eta aurkezteko momentu dela. Bueno, bai, omen aurrekontuena, bakiu, ni noa atzerako gogoratzen ze historia dekun 2024tik hona. Zeu egon ginen zuekaz, bost bilera, gogoratzen bazarie, aurrekontuek eurrera aterateko berbetan, ez da? Da, gure proposamenak eta zeuen proposamenak, eta gero dana joan zan keukera, ez da? Da bakiu zegaitxik izen zan, da horregatik dinot ez zutela gogoratuko zegaitxik izen zan, ez da? Ze mahai bitzen nik ez dut jokatzen, ni mahai baten jokatzen dut, Musien edo Tutien edo enbidan lekuen, da bigez batera, ez da erreza, ez da? Guk esan jatzue prest gauzela, zuekaz berba eitzeko, zuen proposamenak hartzeko, zirriborroa eitzeko, eta danon artien onartzeko zer dan ona honentzako herrizentzako. Eta bueno, ikez, urtebete pase da ontxe maiatzien, 29en, Zer pase zan? Aurrekontuek aproba barik egon ziren, baina, esan gendun, gauze batzuk eurrera atara bidire. Eta ganera dau, danon programatan dauz, danon programatan. Eta gogoratuen got, uste dut hemen dekotela, ze puntu zan, bat bidebusa, herriko autobuse. Claro, konkursora atera bizan edo lizitaziora atzera atera bizan, eta diru kopuru handitxo egin bizan, ez da? Hori bat. Da, tope ginen, Ba, kontra egin zenduela, bea gero guri legiek ixten dosku, eurera eraten, eta martxan dau, da adjudikita dau, da graziek hor dau el Bedebus sigue estando ahí funcionando y gratis. Baina hortik aparte, egon zin be bai, hori rampa mekanikoa, hemendik Artekaletik edo Karlos Gangoititik, ambulatoriora, tramo bi, da propuesta ikar gendun, esan gendun ezetz, umien jolasak estalitxe han errenterierako eta, lorategietantzako, be bardin, niretzako sorpresa izen zan. Ze nik danok, programan danok ukin gendulez, Ba nik ez partekatu gure izen haben, ba danon artien, Ba, arrapala edo esaten dena hori, rampa mekanikoa, dau martxan, eta aurtengo urtean amaitxute jainkoa gure badeu egongo da. Eus egon badoi ez. Adjudiketa dau dana, osorik. Eta hori, umien gunie estalitzeen errenterizen, be bai, adjudiketa dau. Da, claro, denbora bat bide ejekuzioak, ez da. Osea que, esan gure dut, hori zan, ba, un tema partidista en zana, ez ertzegaz pentseute. Ze guk programatan dano badekuguz horrek, eta ezetza emote matzaku, nik esaten dut atzera, nik gure hemen partekatu zuekaz. Oin, arek paseta dauz, urtebete pase da, gu martxan egin duguz, eta bai gure dugu gauzerik onenak danon artien onartzi. Eta nik esaten dut, baietz. Gu gure dugu, jarri, eta seriotasun bategaz, esan zer ahal dugu eran neurrera. Da beste gauza baten gendune berba, da nik esan notzan, P N V-ri, eurek esangoen, ba, bueno, gu gure dugu, plaziatara, la plaza del mercado. Da nik esan notzen, ba, ados nau zeuekaz. Da oin gauz etxera itzen, esan notzuen Arañako osoko bilkuran, ba, aldun nagusiek edo promozione ekonomikako, diputatuek, esan dizen zenbat diru imintzen duen, nik seguramente, 48 milioitxik igual dana imingo deue. Ze dauz, 24 milioi imintzen deuz gobernuek, beste 24 foru aldundizek, ona ingurureko ZAP hori, zona de acción prioritaria. Eta lehenengoko, proposamenien esan egon hartunde Gernikeko, merkatu plaza, baina bigarrenien badau. Eta eurek esan duzkuen, berbetan dauzela gobernuegaz, da eurek imingo debe. Da ni horreri etxera etxe nau, hori eurrera atateko, ba, P N V-egaz. Baina beste guzti berba etxeko beti gauz prest da esan jatzue, danon artien hein, bakoitza proposamen guztien mahai gainien imini, ez zirriborroa bakotxak hein, ez, imini aurre geuse zirriborroa hein, da esan, bueno, ze atara lehia aurrera, hau, aurrera. Horretako beti egon gara prest da gero bai. Bai. Bueno, Merkatu plazako atara zulez, ba, Merkatu plazarako konpromisu bet egon zan hemen, martxoan 3 hilabete pase die, eta ez dago ez batzarrik, ez komisiorik, ez haziendakorik, ez urbanismokorik, ez dugu batzarra eduki arkitektoagaz, zero, ezebez. Bakarrik dakigu gauze bat. Remanentien 7 milioi egon ziela, eta remanentie utzi juten zauzela. Utzela pikoa utzi juten zauz. Hemendik eta handik eta handik, zelan egiten, ba, egiten inbiablie, merkatu plazako proiektua egiten. Gura dozuleko beste gauze batzuk egin. Horrek die zure lehentasunek. Tienes otras prioridades, igual la plaza del mercado es mucho proyecto, entonces, pues, como es mucho proyecto, pues prefieres hacer otras cosas. Una de las cosas, pues, el proyecto que traes hoy. Estás vaciando la hucha y nos dices que estás esperando las subvenciones. Nosotros hemos hablado con la diputada general, hemos hablado con el gobierno vasco, estamos gestionando las subvenciones, se van a conseguir subvenciones, pero eso no quita para que se empiece a poner en marcha ya el proyecto, se licite, se ponga en marcha y cuando llegue el dinero, pues bienvenido sea, porque se conseguirá, se pueden hacer otras cosas. Pero cuando hay dinero, cuando hay votos y cuando hay proyecto, dejar siempre para después, pues es falta de voluntad. O igual Igual es un poco proyecto complicado y los proyectos complicados, pues es mejor dejarlos y ya los hagan otros. Es una pena porque nosotros seguimos confiando en que se saque ese tema, se saque la plaza del mercado, que está hecho un Cristo, da pena como está, se puede sacar en su totalidad, es lo que nosotros apostamos, y vemos eso, que se está vaciando la hucha, se está vaciando la hucha, palabras bonitas, pero no hay presupuesto, no se quiere negociar el presupuesto, es evidente que no se quiere negociar el presupuesto, digamos desde el 2022 sin presupuesto o con el presupuesto congelado, y todos son buenas palabras y tal y cual, pero ninguno de los proyectos que has aprobado por decreto te has dirigido a nosotros para decirnos, oye, ¿qué os parece esto? ¿Podemos hacer esto? Hay otras cosas también para hacer. Bulik esan daben moduen, beste proiektu batzuk be badauz, baina hemen ez da kontrastetan. Ez da kontrastetan. Hemen, hau proiektua dau, onartu iztazue. Eta hori ez da modue jokatzeko. Ez da modue jokatzeko. Gu pentsatzen dugu herri honek bidabela beste gauze bat. Eta da, amankomunien gauzekin, baina benetako borondatiegaz. Negozietako hori, proiektuak eta beste gauze batzuk, ze aurrekontuen pilo bat gauze dauz. Eta ikusten dugu ez dagoela borondate hori. Da, ekarri hona eta ia nok esaten daben ezetz. Bueno, ba hori bada borondatie, argi dago, argi dago. Baina konpromisue egon zan plazie egiteko osotasunien gure borondate guztiz ipini dugu eta ikusten dugu dirue gaztetan zauzela. Hori da pasetan dauena eta horrek emotezku penie. Ze azkenien, ze konpromiso betetazu? Ze konpromiso betetazu? Konpromiso beteen bidie. Emoten dien berbak beteen bidie. Eta ikusten dugu ez zuzela konpromiso betetan, beti hurrengorako, helduko da dirue. Diru egon zan, diru laguntzi 500.000 euro baino gehiago galdu ziren. Ez badiz egiten gauzek, hurbiletan be bai. Zelaize hori, eine, Alixen zan egon lehen be, 500.000 euroko subentzioa galdu zan. Igez, Bilduk eta guk, aprobe gendun partide bat 500.000 euroko inbertsioak egiteko kirol antolakuntzatan, zuek kontra bote zenduen. Egon zan, eine. Urton bertan, dekretoz, milioi bat euro hartu zuz eta ez dozuz hartu proiektu hori. Ze proiektua hemen dekot eta urtarrilekoa da. Eta egongo zan, ja ordureko egongo zan liziteta eta egiten egongo zan, oin temporada amaitu de segiduen. Baina onino, ikusko dugu noiz amaitu den dan. Lehentasune ez da izen, zuretako, beste gauza batzuk ikusi zerrotik. Orduen, dinotena da, borondatie esan bai, borondatie euki eta erakutzien bide da. Bueno. Borondatie, gogoa... Bueno. Gauzek entzunen bidie, danari entzun bizake. Bueno, vamos a ver. Yo creo que conté el otro día, pero bueno, no se tira en saco roto lo que yo dije, ¿no? Total, como dice ese. Yo dije que había asistido el día 27 de febrero a una reunión de un planteamiento a todos los alcaldes de la comarca, y estuve con Jon, con la diputada de Promoción Económica en Arteaga, para hablar del plan estratégico de esta comarca, algo que me parece serio. Y estas oportunidades, pasan, y cuando el tren pasa, adiós, te quedas en tierra, te quedas tirado. Bueno, fuimos a esa reunión que recogía dentro del plan estratégico, como hay dinero, porque el gobierno pone 24 millones de euros, el gobierno vasco, y mínimo de 24 la Diputación de Vizcaya, pues entonces lo que hay que hacer es invertir bien. ¿Y eso qué es para un ZAP? Y entonces dices, ¿qué es un ZAP? Pues un ZAP es una zona de atención prioritaria. ¿Y por qué se hace eso con la zona de Busturialdea? Pues porque hay muchos años que se han pedido muchísimos, se han perdido muchísimos puestos de trabajo y no se han puesto medidas para generar actividad económica. Y mucha gente, muchos jóvenes y no tan jóvenes de este pueblo y de pueblos de alrededor, tienen que coger su coche, levantarse de madrugada e ir a trabajar fuera y volver de noche a casa. Y eso no es calidad de vida. Lo que hay que hacer es generar actividad económica en la medida de lo posible aquí. Entonces, en esa reunión, yo le dije a la diputada y a todos los que estábamos ahí reunidos, que nosotros habíamos estado con esa empresa que trabaja para la Diputación, no sé si es Orkestra, que es de la Universidad de Deusto, y que les habíamos planteado tres cosas importantes, muy importantes para mí y para mi grupo. Una es la zona industrial de Guernica, otra es el mercado municipal, sector primario, y otra que es la formación, que es el centro de formación profesional en Astra, que ya existe un anteproyecto de hace mucho tiempo, pero no elaborado por el ayuntamiento, lógicamente, sino por el Departamento de Educación del Gobierno vasco. Y no se había contemplado nada. Bueno, pues yo no sé si es por eso, por haber hablado y haber intercambiado directamente allí con la diputada. Después os dije también que el 5 de mayo, bueno, aquí en este pleno se aprobó notificar o pedir a la diputada general, cosa que vosotros no firmasteis, firmó Bildu y firmamos nosotros, y cuando la diputada general recibió eso, me llamó y me dijo que quería hablar conmigo al respecto. Y fui con Ion Lejarraga. Y estuvimos con la diputada general y con la diputada Beurko, que es la de promoción económica. O Basurko. Bueno, ¿y qué pasa? Que ya en la siguiente reunión del plan estratégico del conjunto de la comarca, el mercado municipal ya estaba recogido. Cosa que agradezco. Yo creo que alguna cosa más posiblemente también. Entonces lo que no me vale es no hay falta de voluntad, falta de no sé qué para el mercado. Claro que hay falta de voluntad, claro que hay voluntad. Y ese proyecto empezó con 1,5 millones de euros, que es el dinero que había, se pasó a más de 4 millones de euros porque algunos agentes externos de la política dijeron que había dinero, y había que cambiar de materiales y cosas de este tipo. Luego pasó el tiempo, porque ese dinero nunca llegaba, no pasaba a Autsegane para aquí, Autsegane no pasaba. Y entonces se actualizó y fueron 5.490.000 euros. Y claro, como ese dinero no viene, ahora decís, bueno, hacer con recursos propios. Yo, espera, recursos propios sí, pero yo no juego no pongo todos los huevos en la misma cesta porque igual se me rompen todos. Y ahora, pues estamos esperando a eso. Lo que es falta de voluntad es lo que he dicho yo antes. En un programa electoral donde todos los grupos llevamos a hacer la rampa mecánica al ambulatorio, que yo presento el 29 de mayo del año pasado, y se vota en contra. Eso es falta de voluntad de hacer las cosas para el pueblo. Una necesidad que han dicho muchos vecinos de Guernica. Y también otra que son unos juegos infantiles cubiertos para Rentería y Lorateguieta y votar en contra. Y también la biblioteca y votar en contra. Eso sí que es mala voluntad. No sé, no lo voy a llamar mala. ¿Qué voluntad es esa? Desde aquí se está trabajando y hemos dedicado muchas horas y seguiremos las que hagan falta dedicando para conseguir recursos. Y estoy seguro que yo en la despedida que nos hicimos en el Palacio Foral con la diputada general y con la diputada de Promoción Económica, vi cosas muy positivas y os trasladé, y va a venir lo del mercado, posiblemente financiado al 100%, espero, porque en 44 millones da margen a eso, y algo más. Pero decir que no tenemos... Podemos equivocarnos, pero falta de voluntad no. Y de ganas tampoco. Que por eso, si no, no estaríamos aquí. Bueno. Falta de voluntad evidente para sacarlo cuanto antes. Evidente. Evidente. Porque se podía sacar y no se saca. Se podría hacer y no se hace. Y se puede hacer y no se hace. Y siempre se espera para más adelante. Te gusta mucho hablar de que yo hablo con la diputada general, con el lehendakari, con Elon Musk, da igual, da igual. Aquí lo importante es sacar las cosas. Y con quienes hay que hablar también es con los grupos que estamos aquí. Con los grupos que estamos aquí. Porque esos dos proyectos o tres proyectos nosotros podemos estar de acuerdo. Pero si se vota en contra de alguna cosa es porque no se negocia. Y tienes un problema con negociar. Sí, nosotros estamos dispuestos a negociar, pero hay que sentarse a negociar. Lo que no puede ser es, yo digo los proyectos y vosotros tenéis que votar. Yo digo los proyectos porque yo te puedo enumerar 10 proyectos más. Tenemos la pista de atletismo, tenemos el destalpe de Santa Lucía que también se puede meter, tenemos la biblioteca, habría que clarificar qué proyecto de biblioteca, si se va a hacer un concurso de proyectos, que es lo que nosotros proponemos, hacer un concurso de proyectos, de ideas, perdón. También tenemos las piscinas también, por ejemplo, para Santa Lucía. Tenemos un montón de proyectos encima de la mesa que esos no se discuten. Aquí hay que hacer los proyectos que tú dices. Bueno, vamos a sentarnos y tenemos voluntad de negociar, vamos a sentarnos, porque Bildu también tiene unos proyectos que nosotros, algunos podemos compartir, unos compartimos con vosotros. Jesarriko gara, egingo dugu berba eta adostuko dugu. Ze hemen ez hau zu bakarrik, eh? Hemen danok gauz, hiru talde gauz, eta bakotxak deko beran pixue. Orduen, importantiena da, eukite benetako borondatie jesarteko eta egiteko. Gu proposatu gendun, eta borondati erakutsi gendun, merkatu plazia egiteko, diru egon zan. Con fondos propios se adelanta el proyecto, pero no quiere decir que esos fondos propios van a sustentar el proyecto o que no van a tener un retorno. Como tú has dicho, pues vendrá una subvención. No sé si del 100%, del 50%. Intentaremos que sea del 100%. Pero ese dinero vendrá, pero se puede ir adelantando. Hay que ejecutar las cosas. No hacemos más que hablar y pasa el tiempo, y pasa el tiempo, y hay que ejecutar. Está la plaza hecha un Cristo. Vamos a hacerlo, que tenemos los votos, que tenemos la voluntad. Vamos a hacerlo. Vamos a hacerlo, hacer cosas. No hablar de ya se hará, el otro se hará, y siempre estamos que se hará, que no se hará. Pasan 20 años y no hay nada. Y no hay nada. Entonces, hay que ponerse a hacer. Hablar está bien, pero hacer. Bueno, yo no voy a jugar aquí al ping-pong, no voy a hacer un partido de pelota, pues no sé, mano a mano, mano manista. Prefiero por parejas, ¿eh? Hay que hacer. Pues claro que hay que hacer. Y la rampa mecánica, si es gracias a ti, no se hace. Todavía está parado. No se hubiera metido nada. Y la rampa mecánica va a estar hecha este año. Por ejemplo, los juegos deportivos lo de los niños, también va a estar hecho año. Si es por ti, no, porque votaste en contra. Y tuviste la oportunidad de decir, pues mira, esta propuesta es lógica y voy a decir que sí. Y ahora me estás hablando de que si tú dijiste que ibas a hacer unas piscinas en un sitio que no permite allí que el cementerio se puede caer. No, hombre, yo no voy a entrar a ese, no sé, falta de seriedad. Yo he sido bastante claro, yo no te voy a reprochar absolutamente nada, voy a tener cortesía contigo y con tu grupo total, y con el otro grupo igual, con EH Bildu igual, y seguiremos trabajando intentando hacer bien las cosas. Y que algunas cosas fundamentalmente hay que negociar, sí, pero yo a la rampa mecánica no le hubiera votado en contra nunca, nunca. ¿Eh? Y algunas otras cosas tampoco, a la biblioteca tampoco, y sí le voto en contra. ¿Eh? Pero bueno, espero, y no me voy a repetir más. Yo salí Y Jon estaba conmigo, de esa reunión, no son solo palabras, son verdades, ¿eh? Con la diputada general y con la diputada de promoción económica, y la verdad, yo dije que la reunión había sido buena, satisfactoria, en un buen tono, ¿eh? Como tienen que ser las reuniones, y creo que va a haber una aportación importante, no solo para el mercado y alguna cosa más, porque dentro de los 48 millones hay que saber gestionarlos bien y distribuirlos bien. ¿Para qué? Para que en este pueblo y alrededores haya actividad económica, que va a ser lo más positivo que podamos aportar. Besterik ez. Nik bai badekot gauzatxu bat esateko, nik bai dekot gauza bat esateko, eta da, barkatu, azkeneko gauza esango dutena, eh? Zu dinozu rampiena eta enok egingo du ba. Nok egingo du. Noteko ahalmena llego. Neuk, bulik, nok deko ba. Aseguretan dotzut, gu egongo baginen alkatetzan, beste gauze bat izango zala. Beste akordio batzuk egingo ziela, eta ezin horrek gauze bakarrik egin egongo. Egongo zien asko be gauze gehiago. Bai asko be gehiago. Ze herri hau izen da, portxe bat doa 600 batelez. Hori da arazoa dekona. Bai, gauzetxu bet, bestie, baina etxako ataraten dekon potentzialidadie urrunetipez. Urrunetipez. Eta hori ze haikite, ba, ez dauelako benetako borondaterik adostuteko gauzek. Eta aseguretan dotzut, gu egongo bainen alkatetzan egongo zela asko be gauze gehiago egin. Esango dugu baietz. Punto. Holan baki itxin badu, bai. Listo. Ni bakarrik eske hasi naz berbetan erantzun doztazu eta gero ez dut aukerarik eukin. Igual konfundidu naz, sekzioan atalien, igual errekuta galderatan esan behar naben hau, ze esan dut, ez dut proiektu horren inguruan, berbain gure, eta izan da erregu bat edo eskakizun bat, aurrekontuek, lantzeko proiektuek banan-banan, atera barik edo aproba barik edo aurkeztu barik, ia jesarri ahal garen, eta mapa bat egin denboraz eta espazioz ordenetako zer gure dugun egin hemen eta, legegintzaldize amaitu arte. Eta nik uste dut askotan aurreiritzietatik erantzuten dugula, eta bueno, baserriek, normalak direz. Nik behin bakarrik esango dut, eta ez dut, gehiagotan esango, nik 2023ko ekainen hartu naben haserre hori, zapatu horretan baserratu nintzen atzo asko, alkatetza kendu ez, baina ez emon, gertatu zanien, baina paseu ja eta haserria, ez nabil, horretan jokatzen, baina dinot, hori, ia aurrekontuak landu ahal dugu zen. Amaitzeko bakarrik, esan, hau puntu ekar da ona, bi herrixin bat dauelako. Zegaitxik federazioak Gernika klubari ez du ixten jokatzen kanpo horretan. Zegaitxik, 8 urte baino gehiago dekolako futbol zelai horrek. Eta horren legiek egiten direna, lehen esan dut, holakoak dire, eta horregatik etor da ona, ez kapritxoz. Da ganera esan duzkuen kanpo futbola niko ondo dauela, esan duzkuen. Beitxu guan teknikoak eta proiektuen guan teknikoak. Eta Xabier, nik benetan lantzibenolako gauzek esaten duz, behan, errespetu osoa dekozu zuk, bai zuk eta bai zure talde osoak, nire partetik. Eta nik be badekot gogoa horrek gauzek eitzeko, benetan. Da bueno, nik berbaren bat motz esan badot, erretiro egiten dut. Baina ez da nire borondatia berba motza zuri esatie edo zure taldeari esatie. Osea, hortik ez hartu. Bueno, ni be bai, nik, berban bat esan badut lekuz kanpo, erretiretan dut eta sentiduten dut, eta egiz esan, esan gure dutena da, apur bet igual, batzuten igual, injer larreik ez edo, baina esan gure dutena da, hemen gauzela, hiru talde, eta bi dugule gure arteko adostasunek, dauzelako proiektu asko amankomunek dizenak eta beste batzuk ez, baina adostu ahal dugule dauelako, herri honek eta udal honek dekola ahalmen handize gauzek egiteko eta ez dizenak ataraten. Orduen, ei degun jesarri egite esan, adostu daiguzen gauzek eta atara diguzen. Ez daizela ixen, nik epintzen dotzuet eta zuek oneri baiezkoa emon bihurtza ze holan eskoa señora, herri bet gara, dekozena hiru ertz eta horreixek konponduen bidie. Eta gure borondatie horretarako da. Konponduteko eta herrien eurra atateko. Bai zuen proiektuak, bai Bildun proiektuak eta bai geuriek. Amaitzeko gogoratzeko, ze claro, bai, gauze batzuk ahaztu itxi jatzuz, ez da? Betxu, guk martixen hori proposamena egin zanien merkatu plaza aurrera erateko, hurrengo egune eguena deitu notzan proiektuan redakzioan goan arkitektuari. Hurrengo goizien. Eta nik esan notzan, hombre, akabuko zenbaki betxu zenduzenien, ba denpori pase da. Mesede bat eingo zenke, da, lehengoan pentsatu esan nabela hemen. Esan doztan, bai, ba, denpori bidot, betxuteko. Eta bere, betxu bazen partida batzuk, urdinie, egurre, holako gauzek, ba, holan potolontxuenak edo, Eta berak esan doztan handik hileta erdire, apur gora behera, ez da itxun fecha konkretoa, esan doztan Jose Mari, Iñaki be egon zan, Beragaz, esan da, bai, karua da. Lo que era 5.490, ya se va a 600. Joder, y yo, dije yo, joder, pues con recursos propios, lo primero que me salió. No se justifica poner todos los huevos en la misma cesta y que se rompa la cesta, ¿no? No se justifica. Entonces hay que buscarse la vida fuera de aquí. Nosotros ya habíamos puesto la primera piedra en Arteaga. Y luego la reunión con la diputada general y con la diputada, que no voy a reiterar, bueno, no voy a repetir, ¿eh? ¿Por qué? Pues porque ese proyecto se ha ido creciendo en número. El mismo proyecto, pero la cifra cada vez mayor, ¿no? Pues por lo que he dicho al principio, porque nunca llegaron de Uchagane para aquí los recursos, ¿eh? Pero bueno, ¿eh? Yo estoy de acuerdo que hay que hacer las cosas y el mercado no está bien, y además eso se inició cuando iniciamos, fíjate el tiempo que ha pasado, a propuesta de Iñaki, que es el de Ferias y Mercados, que un día vino aquí al ayuntamiento y dijo, jo, aquello está fallando en algunos sitios, aquello hay que renovar. Y ahí empezamos, ¿eh? Y espero que podamos poner en marcha en poco tiempo. ¿Eh? Bueno, bozkatu egingo dugu orduan. Bale, proposamena garbi dago, ez da? Aldeko botoak. Kontra. Abstentzioak. Ados, onartu egiten da orduan kreditu aldaketa. Bale, ebazpenik ematen ez duen... Bai, bakarrik bai, barkatu. Zerratzeko uniko, hori, alde bozkatu dugu, baina berriro insistitzen dut honetaz. Eta esan gura naben bakarrik guk errondatxu bat egin dugu, Urbietako taldien artien eta ia zelan ikusten zan hau, eta egiz ez da orokorrien ez dagoela kontrakotasunik, baina joaten zarenien badakizu zer gertatzen dan, ba, beste behar izan asko badauzela, eta beste gauza batzuk, beste gauza asko badauze Urbieta konpontzeko, eta hori, bueno, jakinaren gainen, egongo zarie. Baina badau eskakizun berezi bat, nik uste dute, udaletxera ja sartuta dauzela herritar batzuk, sinatuta, eta da irisgarritasuna gradetara. Urbietako gradetara igotzeko ez dauela modurik, ba, arazoa deko zen edo zailtasuna deko zen, pertsonentzako. Badakit ez datorrela proiektu honegaz, ez dekola zer ikusirik zelaixegaz, baina bueno, jake Urbietaz, egin dugun berba, ba, hemen, atera gure naben, ba horixe, badauela eskakizun bat eta badauela behar izan bat, ba, Urbieta berriztatzeko beste proiektuek eta, aztertzen dugu zenien, ba, hori ere kontuen hartzeko, badauela, ba, partiduak ikustera joateko arazoa deko zen, pertsonak. Bai, hori, oinarte, Urbietara ailegetan da horrek arazoa deko zen pertsonak, normalen imintzen du ez beko aldien. Eta, ba, proiektua egin zan, oin, urtie ja. Orduen, Miguel Ángel egon zan alkate, eingoen, nik uste dut bierrona eingoela, Baina, igogailu ezkoen ibili pentseu ez, biko danik, Eta holako pertsonak goixen egon gura badaue, bai, igogailuen bizake, Ondo dau, kontuen ukitxe. Bale, orduan ebazpenik ematen ez duen zatira pasako gara. Bakarra dago, azken bilkuratik alkatetzak egindako dekretuen berri ematea. Bale, ez badago ezer, azken puntua, eskaerak eta galderak. Ah, barka, bale, bai, mozio bat sartu da, guztiontzako herriak bere gain hartu du eta azalduko dugu. Bueno, eurek aurkeztu debenak, eskatu debe, eurek egingo debela berba, eh? Así que, bueno, ba, Xabier. Bai, Xabier Renteria. Bueno, zer baino eskerrik asko osoko bilkura honetan onartu izateagatik gure mozioa, eta bueno, baietz esaten baduzue, bit eskerrik asko eta mozioa. Bueno, aurkeztuko deutsuedaz aurrekariak hor dauzenak mozioan, eta lotuko natzako zehatz mehatz, ba, botatzekoak diran puntuetara, bai? Uste dut abertzale bezala, ba, guztiok egon gaitekezala ados, baina bueno, botuak zuenak dira. Zehatz mehatz izango litzateke, udaleko alderdi guztiek 3 puntu dituen mozio hau eztabaidatzea eta onartu dezatela eskatzea, ezta? Hauek dira orduan puntuak. Bat, udal honek baieztatzen dau Espainiar eta Frantziar estatuen parte garen bitartean. Bale, eskerrik asko. Bale, ba, zuzenean bozketara pasako gara. Bale, azaldu ingo dut geure botoa. Bueno, hemen gauzenok Euskal Herria Bilduko ordezkariak gara eta EH Bilduren konpromisoa Euskal Herriaren burujabetzarekin eta independentziarekin irmoa da. Baina gu abstenidu egingo gara, oraingo honetan. Oin hilabete batzuk gure ponentzia politikoan argi utzi gendun prozesu honek indar metaketa, gehiengo sozial nahikoa eta lurralde bakoitzaren borondate demokratikoa behar dabezala. Horregatik gure ustez Euskal Errepublika alde bakarrez aitortzeko proposamen honek ez du askapen prozesuan ekarpen kualitatiborik egiten eta are gehiago, une honetan zabaldu ahal direzen abagune politikoak arriskuan ipini ahal deuz. Gaur egun gure ustez testuinguru politiko berezi baten bizitzen gauz eta Espainiako estatuan lurraldetasun auzia mahai gainean egon leike. Eztabaida hori bideratzeko baldintzak sortzie tokatzen jaku orain geuri. Gure erronka ez da ekimen simbolikoetan geratzie, baizik eta burujabetza metatzen joateko estrategia sendo bat garatzie, negoziazio foroetan, instituzioetan eta herri aktibazioaren bitartez. Horregatik, orain dela aste batzuk kaliek bete genduzen, gure esku dagok, antolatutako ekimenien. Gainera, arazo bat ikusten dutzagu, udal desberdinetan bozkatzen bada adierazpen kontrajarriak zatiketa irudize emongo al dabe. Eta horrek independentziaren aldeko gehiengo zabala eraikitzeko behar dan indar metaketari kalte egingo ez ote dutzon. Horregatik, esan duten moduen, EH Bilduk abstentzioa bozkatuko deu. Independentziarako bidie ekimen isolatuen bitartez ez dalako aurrera egingo, baizik eta estrategia oso eta eraginkor baten bidez eraiki behar dala uste dugulako. Eskerrik asko. Bale, orduan bai bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Kontra. Abstentzioak. Bale. Bale, orduan, onartu egin da mozioa eta pasako gara azken puntura, eskaerak eta galderak. Bai, bueno, ez da eskaera bat, bueno, bai, bada, bukaeran eskaera bat dauko, baina arazo baten inguruan gure berbain, gaur jakin dugu, ospitaleko zuzendaritzatik hori iragarri dabelako, Gernikako ospitaleko larrialdi zerbitzuek gabeko 9:00 zerratu ingo dala, eta ez dala gabeko urgentzia zerbitzurik eskainiko, hemendik aurrera. Eta guk salatu gure dugu, gure eskualdea hemendik aurrera, gabero, osasun arretari barik geratuko dala. Gerniken ez dau beste osasun punturik gabaz eskaintzen dauena, ja, ambulategiko paka aspaldi zerratu zan, urgentzizek izen direz, guk eduki dugu zen, zerbitzu bakarrak, eta horixe, iragarri dau, zuzendaritzak gaur. Eta guk, salatu nahi dugu ez dala gaurko kontue, ez aspalditik datorren, arazo baten ondorioa baizik, ez da arazo barri bat, ez, nik uste dut dala, urte askotako zerbitzu publikoaren deskapitalizazioa eta Osakidetzan egon den planifikazio falta eta borondate falta. Askotan esan izen dugu, ospitale egin orduko ja desmanteletan hasi direzela, pisu bat, ja ez da beteko, eta Galdakaoko ospitalearen menpeko ospitale bat da, ez deko zuzendaritzarik, eta horretaz gain, eta hau da importanteena guretzako, langileek oso lan baldintza eskasetan egon direz biherrien azkenengo hilietan. Guardiak bikoizten, horrek esan gure dugu guardia batetik urten eta hurrengo guardiara sartzen zarela, txandak luzatzen, eta horrek euren eskubide laboralez aparte, arriskuan ipintzen deu, arretan bile joaten garen herritarra be bai. Eta lan baldintza eskasak direzela eta, horrek eragin dabe, gaur egun, zerbitzurik barik, geratzea. Orduan horren aurrien, alde batetik eta lehenengo, gure dugu, gure elkartasuna adierazi, Gernikako ospitaleko urgentzitako langilei, eta aldarrikatzen dugu osasun publikoa eta larrialdi zerbitzuak gure eskualdean bermatu behar direzela. Herritarren osasuna eta ongizatea ezin direzelako aurrekontu murrizketen eta planifikazio txarraren biktima izen. Eta Gerniken dauelez, ospitala eta Gernikako udala, ardura bat daukolako, herritarren osasunaren gaian, eskatu gure dugu arretaz, vigilatzie eta informazioeskatzie iga egoera zein dan, noiz arte luzatuko dan, eta behar dan lekuetan, eskatzie behar direzen baliabide humanoak ekartzie ospitale honetara, osasun zerbitzua bermatuta gera dadin. Arratsaldeon. Bueno, nik, galderien baino arinau, apur bat testuingurue gure dut jarri, danek jakin daizuen zeri buruz nabilen berbetan, bale? Orduen, desde la Diputación Foral de Vizcaya, de la mano de los Departamentos de Acción Social, la Dirección General para la Promoción de Autonomía Personal y del Departamento de Administraciones Públicas y Relaciones Institucionales, la Dirección General de Emergencias, quieren poner en nuestra comarca una campaña. Sería una campaña de colocación de detectores de humos en hogares. En principio es una campaña piloto que solo se pondría en Busturialdea. Eta por qué en Busturialdea? Bueno, gero asmoa izango litzateke Bizkai guztizen, zabaltzea, ezta? Eta zergatik Busturialdean, 2023 eta 2024 urteetan, 3 pertsona nagusi, hil egin zielako, zuti ere izen ziela eta ez. 23en pertsona bat eta 24en 2 pertsona. Orduen, eurek pentsetan dabe, arriskuek, gitxitzeko gauzie dala honek, su detektora jartzie etxe bizitzetan. Europan egiten dan, gauza bat da, eta aldunditik, Kanpaina hau aurrera nahi dabe eroan. Kanpaina hau izango litzateke 75 urtetik gorako pertsonentzat, bakarrik bizi direnentzat, bakarrik. Orduen, guri mankomunidad, Busturialdeko gizarte zerbitzuko mankomunitateari eskatu doskue aber lagundu ahal dautzauen, jake Busturialdean jarriko dan, bai gure 19 udalerritan eta bai Bermion, ahal badu dautzaguen lagundu herrizetan, informazioa eskatzeko. Eurek behar daben informazioa da padroiek. Ze lehenengo tanteo bat egin behar dabe 75 urtetik gorako zenbat jente bizi dan bakarrik gure herrietan, eh? Orduen, guk udalerri claro, azkenien padroiek, erroldak, udaletxenak dire. Eta aldundizek ez du erroldarik ezin dau erabili, udaletxeen baimenak ez badauko. 19 udalerritatik, 18 alkate eta alkatesak, baimena bidali dabe ja. Jose Mari Gernika falta da. Orduen, claro, nire galderia da, asmori daukazuen bialtzeko ala ez. Ni dakidanez, bi mail bidali dira udaletxera, bata maiatzak 19 zen hori udalerri guztizetara bidalitakoa da, eta bestie ekainen 10. Badakit be bai, mankomunidadeko teknikarizega zuregaz zuzenen egin ebala berba. Egiz esan da, zuk deitu zendun gai bateri buruz beregaz berba egiteko, eta berak komente dutzun Gerniken baimena falta zala datu horrek, eukitzeko. Nik uste dut kanpaina oso politxe dela, kanpaina piloto izango da gure eskualdien, eta merezi dabela, horregaz bat egitie. Ez dakigu nortzuk izango diren erabiltzaileek, ez dakigu zeintzuk edo zenbat izango diren, baina bai eskertuko neutzun Jose Mari hainbat eta arinen baimena sinatzie eta bidaltzie, ze aldunditek eskatzen daukagu egun bat eta beste baten, osea, hainbat egunetan eskatu dozkuen mesedez baimenak bidaltzie, eta claro, ez dugu gure, herri guztizena bidali Gernika izen ezik, orduen ez da eskaera bat, da erregu ben mesedez, ondo ikusten badozue kanpaina hori oneri atxikitzie hainbat eta arinen, baimena, mankomunidadera bialtzea. Eskerrik asko. Bueno, gai bi dauz. Bate zuk esan zune oin, eta gero bestie Jose Ramonek esan debena, ezta. Ondo dau, horre teknikari zuzendari da, ezta? Bai, nik, ez, ni zuzendari zen noen berba, eta ondo dago holan informetie, ze gai batek atxiken notzala berba, eta da, zuk jakitxe ondo dau. <laughs> Ni deitxu nuala gai bat konsultetako, eta gero hortik aparte hau, ezta? Ondo dau, nire gaien konsulta zuri transmititzi ondo dau. Ez da arazorik, Ana. Ez dago arazorik bat bera be ez dau, ze gauze ona direnak, ona die danantzako, da bakarrik falta da horeri erramada bat imintzie. Ez dau arazorik bat bera be ez. Ez da xegaitxik geratu jaku nolan, benetan. Ba, oraino denbora egongo gara, ze maiatzien untxe hilebete hasi bada, ba, hilebete... Osea que bai joango da, Arazo barik. Con respecto a las urgencias, pues a mí o a este ayuntamiento no ha habido ninguna notificación de Osakidetza, ninguna, de que, que luego me he enterado, que los médicos que hacen las urgencias, no sé si es así, se han puesto todos de baja, que estén todos enfermos a la vez también es fuerte, ¿eh? Se han puesto todos de baja, entonces no hay atención. Y la verdad es que eso sí que es preocupante, no solo para mí, para todos, para todos. ¿Por qué? Porque ahí se puede perder alguna vida y más de una vida, ¿eh? Porque uno cuando va a urgencias no va a pasar el rato. Es porque tiene alguna dolencia. Y puede ser dolencias, pues algunas puede ser grave. Y que no tengas esa atención, pues la verdad es que me parece duro, por no decir bastante cruel, ¿no? En esta sociedad tan avanzada que tenemos, que los médicos estén de huelga, tienen derecho a la huelga, pero en este caso, por lo visto, debe ser una huelga de ese tipo, no sé si es así, que están todos de baja laboral. Mira, a los médicos, a todos, pero los médicos velan por la vida de todos nosotros. Y yo tengo muy buenas experiencias, a mí, igual que a mí habrán tratado también a los demás, de cuando me ha tocado estar en el hospital de Guernica o en Galdácano, ¿no? Y lo único que puedo decir es darles las gracias por la buena atención y por el buen trato que me han dado siempre, ¿eh? La pena, lo que me da pena, y no sé si pena, y no sé si puede poner algún otro adjetivo, es que los médicos hagan esa huelga de celo o eso, que no sé si es así, pero que no atiendan las urgencias. ¿Por qué? Porque las personas están por delante de todo. Absolutamente por delante de todo. Y las personas, yo he dicho aquí más de una vez, que en todos los continentes, y el nuestro que es bastante o muy avanzado, no bastante, muy avanzado, lo que quieren, todas las personas quieren vivir mejor y que sus hijos vivan mejor, ¿no? Y entonces, si nos ocurren estas cosas, esto es que vamos para atrás. Yo no estoy buscando culpables cuando estoy hablando ahora. Creo que hay que solucionar. Y si esos médicos tienen problemas en sus condiciones laborales, hay que solucionar. Y espero que el consejero o la consejería, Osakidetza, resuelva cuanto antes y que todos esos, si es verdad que están de baja, que cojan el alta en 24 horas, porque les necesitamos. Los médicos son nuestros ángeles de la guarda, es verdad, son nuestros ángeles de la guarda. Sin ellos, si no es hoy, mañana, necesitamos ir donde ellos. Y que nos traten con un tipo de medicina u otra, y a cualquier edad. Entonces, yo desde aquí, si vale para algo, y si me escucha alguien de Osakidetza, es decir, hay que resolver cuanto antes. Y hay que darles a los médicos unas buenas condiciones laborables. ¿Por qué? Porque va en bien de la sociedad y va en favor de la vida nuestra, de nuestras familias, nuestros amigos y de todo nuestro pueblo, ¿eh? Y bueno, yo de todas formas, sí me comprometo mañana al director de Galdácano, que es quien es director también de aquí, en llamarle y decirle lo que hemos podido hablar aquí y que lo solucionen cuanto antes. Pero que no dejen pasar tiempo, ¿eh? Porque ahí nos va la vida, ahí sí que nos va la vida, ¿eh? Igual en todo lo que hemos hablado del proyecto del mercado no nos va la vida, pero ahí sí, ¿eh? Ahí sí nos va la vida. A ber, nik amaitzeko, Jose Mari, bai eskertuko neutzut hainbatetan inen sinatzie, ze asmoa da eskatu dozkue barikuen ja bialtzia baime guztizek, eta claro, 18 badekoguz ja, eta Gernika falta da. Besterik? Gauze bai esan bidetaz, ez da? Esateko, gaur, esateko lehen du berba, hemen apurtxuete berba altutxuek esan duz, igual, eh? Ba, gaur gobernu batzordia eukin du, eta zer aprobe dun, no? Hoy hemos tenido comisión de gobierno. Yo he hablado aquí del parque infantil cubierto, ¿no? Pues sí, hemos aprobado, hemos adjudicado hoy. Y este año va a estar hecho. Hemos adjudicado, va a tener una superficie de 300 metros cuadrados, aproximadamente, con una cubierta de policarbonato celular translúcido, no opaco, translúcido, y bueno, con una cimentación de zapatas, porque al principio del proyecto, quien redactó lo hizo con pilotes, con pilotaje, como todo el entorno, pero Ura dijo que ahora zapata, pues con zapata, y el presupuesto, teniendo en cuenta la redacción del proyecto y la dirección, supera los 400.000 euros, 402.856,11 euros. Y esto va a ser una zona que, bueno, le va a dar vida a la zona de Rentería y Loratiguieta. Otra cosa que hemos aprobado hoy ha sido el tramo 2 de la rampa mecánica de subida al ambulatorio. Es el tramo que está entre Carlos Gangoiti o Artekale y Íñigo López de Haro. Y se va a iniciar las obras justo cuando... Esta es el tramo 1, las obras van sobre lo previsto. Que también tengo que decir que en esas obras nos hemos encontrado con algunas tuberías de plomo de conducción de agua. Por ejemplo, al ambulatorio era una conducción de plomo. Y entonces, la tubería de saneamiento también deteriorada en bastantes sitios, entonces ha habido que aumentar la partida presupuestaria para hacer saneamiento nuevo y conducciones de agua nuevas. Y pues eso va sobre lo previsto. En cuando se termine esa, ya empieza la otra, que ya está adjudicada, ¿eh? Y esperamos, la previsión es que el mes de noviembre, entre el 15 y el 30 de noviembre, esté en pleno rendimiento la rampa. Luego también hoy hemos aprobado para sacar a licitación las obras de asfaltado, que también son importantes, ¿eh? Las obras grandes son importantes, pero las pequeñitas también. El tener los asfaltos bien, y eso está bien, ¿eh? Y hoy hemos sacado a licitar por un valor de 141.000 euros, 4 puntos. El año pasado fueron 5, que fueron en el centro, 2 quedó muy bien, la calle de la Alhóndiga y la calle Miguel Unamuno, Sigerta, en Rentería la calle Kalekotu y Hurrengo y delante del instituto, enfrente del instituto, en el Carlos Gangoiti, ¿no?, donde está el Santanape y todo eso. Y este año las 4 puntos son en el exterior. Una es Fray Martín de Murúa, entre los números 58 y 66, que hay 2 calles, se van a hacer las 2. Un tramo de Sigerta, Carlos Gangoiti, 55-55 bis, en la salida hacia Bermeo. Y en Rentería vamos a completar la zona sur, que nos quedó pendiente en esa zona sur el año pasado, que es Subialde y Erreka Zaharra. Y luego también, no sé cómo calificarle, como varios o así, que parece que no se hace, pero los trabajadores de la brigada y del BAI trabajan y bien, ¿eh? Señalización horizontal. En Lorateguita nos habían pedido algunas zonas de gente que tenía a sus padres con falta de movilidad y no tenían esos aparcamientos de vehículo adecuados. Pues hemos hecho eso y estamos haciendo la señalización horizontal y reparando los juegos infantiles de aquella zona. En Becoibarra, desde el puente de Rentería hasta superar Losal, señalización horizontal, para que no haya accidentes. Desde Navea hasta Eroski, allí en Goikoibarra, y también la zona de Chaporta. Y en la Plaza de San Cristóbal, que son fiestas ahora la próxima semana, pues hemos hecho la pintura del parque de patines, el mobiliario y reparar los juegos infantiles. Y bueno, yo antes ya he dicho que como el Bidebusa ya se ha hecho, firmado el contrato, va a continuar gratuito como hasta ahora. Y bueno, pues que seguimos trabajando, pero que yo quiero escucharos y de verdad que alguna vez si he dicho alguna palabra más alta que otra, retiro y con todo el aprecio del mundo, ¿eh? Beste barik.